Este concierto se lo dedico a la señora Justicia en honor a las vacaciones que parece se está tomando y en reconocimiento al impostor que ha ocupado su lugar. ¡Esto es criminalización! ¡Basura! ¡Esto es criminalización! ¡Basura! ¡Esto es criminalización! ¡Basura! ¿Dónde está la libertad de expresión? Watergate eskandaluaren ondorioz sortu zen proiektu zentsuratua, 1976an, Kaliforniako Sonoma State Unibertsitatean. Urtetik urtera, 1983-tik, ia 20 unibertsitateetako 300 ikasle eta 30 irakasle inguruk, 100 albiste aztertzen dituzte, gerora, Amerikako Estatu Batuetako edabide handietan, neurri batean, zeinbestean, isilpean gorde diren 25 gai nagusiak biltzen dituen urtekari batean jasotzeko. Informazioa zentsuratzeko, arrazoi nagusia da korporazio handien interesen aurka egitea, horietako asko, edabideen publizitate bezeroak baitira. Txostenek agerian uzten dutenez, unibertsitateek gai energetikoei buruz egiten dituzten ikerketak petrolio konpainia handiek finantzatzen dituzte, baina prentza talde nagusiek ez dute horren berri ematen. Gauza bera gertatzen da frackingaren ondorioz kutsatutako akuiferoen kasuan, eta kontuan hartu behar da, erauste teknika horrek petrolio ekoizpenaren buruan jarri dituela Amerikako Estatu Batuak, nazioarteko prezioa erori ondoren. Baina badira albiste ez diren gai gehiago ere. Sektore farmazeutikoak finantzatutako politikariak, gerora enpresa horien interesen aldeko legeak onartzen dituztenak, edota, elikagai eta edari ekoizleek azukrea kontsumitzera bultzatzen duten ikerketa partzialetara bideratzen dituzten diru kopuru ikaragarriak. Adibide batzuk baino ez dira. Zentsuraren bigarren arrazoi nagusia da albisteek eragin negatiboa izatea Amerikako Estatu Batuen interes geoestrategikoetan edota irudian. Asko dira arrazoi horiengatik Estatu Batuetako edabide korporatiboetan lekurik gabeko berriak. Gaur egun, Pentagonoak munduko estatuen 70%-ean tropak barreiatuta izatea. Txina edo Errusia inguruan base militarrak biderkatu izana. Edota Amerikako Estatu Batuek Sirian milizia kriminalak finantzatu dituztela frogatu izana, ala nola, Estatu Islamikoa. Prentzak dio Siriako gerra ustezko demokraziaren aldeko protesta batek biztu zuela. Areago, erlijio gatazka sakoneko batek. Edabideek eskutuan gordetzen dute, ordea, biolentzia lehertu zela Bashar al-Assad presidenteak uko egin zionean Katar eta Turkia artean Errusia saiestuko zuen Europaranzko gasodia eraikitzeari. Azkenik, hausnarketa bat. Amerikako Estatu Batuetan gertatzen den zentsura hori, Espainiako edabide handiek egiten dutenaren kopia hutsa eta estrapolagarria bada, zergatik ez da egingarria proiektu zentsuratuaren moduko ekimen bat Espainiako Estatuko Unibertsitateetan? Yeah.